Egon gea Portugalen, Viana do Castelo herrian. Egon gea 3 hilabete, izan da oso esperientzia betegarria, esperientzia oso ona. Jungian otsailak 28 Maltara. Han egon gea 3 hilabete eta bukatu genuen 20 pertsonako grupo bat iten. Ibili naiz Bulgarian, Sofian, bi lagunekin. Ni egon naiz Polonian, Krakowian, 3 hilabete, Makekin, dalagelako bat. Oso esperientzia ona izan da. Oso gustore biliga asko bidaiatu dugu, lanaz gain, bizitzain dugu, eta disfrutatu dugu. Esperientzia goza bat izan da, nik niregatik berri zingo nuke, aldeten guztietan. Bisitatu dugu denetik, esperientzia oso ona izan. Oso ona eta enpresetan oso ondo. Praktiketan ibili gara. Ondu gea enpresa baten berez Stamp izenekoa, diseinu enpresa bat zan, baina egiten genuen elkarlana beste enpresa batekin, arte galeria bat zana. Egoten ginen ordenadorean diseinatzen, baita lan manualak egiten, imprimatzen, oso gustuan gara, asko ikasi dugu. Eta nik egiten un lan asteanetik ostegunera. Lehenengo astean ja zian beste lagun batzuk bezala. Egiten una makina prestatuta hola. Eta batzuta jute ginen kanpoa lan itea. Lanean oso ondo, Porscheak, BMW-ak eta hoi, karreretara prestatzea. Dedikatzen zen, baita ascensoren da aire kondizionatuan mantenimentua. Ez neon beti leku berdinean, juten nintzen isla osotik gauza konpontzea. Eta gero aste bukaran kotxe hartu edo, autobusa hartu edo delakoa, eta non baitea joan. Eskiatzea jun ginen, ebai, gero junge bai Republika Txeka, Austria eta Eslovakiara. Milanea jungea, Atenasea jungea, beste batzuk Kroazia juntzian. Junginen Txiprea aste bat. Nik uste generalean oso esperientzia borobia izan dela zentzu guztitan. Ikasi duela pilo bat pertsonala eta ikasketekiko, izan dela oso guaia. Norbait balin bago zalantzan ez ukitzeko beldurra zati da 3 hilabete eta azkenean azkar pasatzen ezkizu 3 hilabete horiek eta aprobetxatzeko aukera. Dudetan da ona izango niokela juteko, ez pentsatzeko, izango bere bizitzako esperientzik onena. Jun fijo, porque esperientzia oso ona da, enpresetan fijo que ona da. Beti dauz zerbait ona, beti daukezu kultura ezautzeko, herri bat bisitatzeko, eta nik uste beldurrak atzen laga berdiala, eta aukera balin badago aprobetxatu inberdala.